Inurria eta txirrizkila. Neguko egunean inurriak ateratzen zituen gariale lurpean gordeak eguzkitara. Barrunbean gehiegi eskuturik usteldu ez zitezen. Ikusi zuen honetan txirrizkila soinulariak eta eskatu zion zer jan. Diotza inurriak, nire lastana, zer egin duzu dan negurako jangarria bildu gabe? Ez dakizu nola ni nekatzen naizen mugon izanez gero gozerik ez edukitzeko? Alferra izan da nahi duzu inoren bizkarretik bizi? Erantzun zion txirrizkilak. Ez nuen udan astirik izan behar egiteko. Ibili nintzelako herririk herri, bazterrik bazter soinua jotzen. Ederki, esaten dio inurriak, soinuarekin uda zabala olgantzan igaro baduzu, igaro egizu negua dantzatzen. Hala berotuko zara, hala kenduko duzu gozea. Zenbait hartzen ote ditu ipuin honek, eta zein ederki irakasten digu inurriak ihes egiten alferrei. Gozea nahi dute asko inorren bizkarretik, eduki ere bai zer jan nekatu gabe. Hargatik, alferrak izango du gozea eta zoroa zalke txarrez betea.